Kaixo Nerea. Kaixo. Gaur ekarri dizuet Nerea Mendizabal, bera bi neraben ama da, psikopedagoga, gizarte hezitzailea eta komunikazio ez bortitzeko hezitzailea. Lan parte gehiena gurasoekin eta irakasleekin egiten du, eta Bai, batez ere guraso eskolak eta ikastetxetan formazio desberdinak eskaintzen nabilako azken urtetan. Eta gila da baita azken urtetan ere denbora desientein izena inbertitzen material desberdinak sortzen, komunikazio ez bortitza, niretzako erramita oso boteretsua izaten nahi da, bai pertsonalki eta bai profesionalki, eta beraz, bai materialak zutan igasa edo aplikazioak, edo gida bat, gure praktika edo ariketatan ere soporte edo helduleku eduki dezagun, ezta? Eta azkeneko, erditzea ere izan da gurasoentzako idatzi duten liburu hau, elkarrekin idatzi, eta bai, urte hauetan inbertsio hau, ezta? Nire denbora eta energian jartzen nahi naiz gauzak sortzen ere. oso ondo. Nik zu ezagutzeko sortea auki nuen orain dela 3 urte, gizonelako tailer bat. Tailer horren izena da aurrekin heriotzaz hitz egitea, bizitzako ikasgaia. Zertarako prestatu zenuen horrelako tailerra? Zertarako galdetzen zunean, etortzen zai pixka bat, nola izan zian nire hasierak. Ze hasiera baten nik gurasoekin kontaktua edukitzen hasi nintzen, haur masajeko ikastaroak ematen hasi nintzenean, ezta? Eta, hor ere hizketaldiak edukitzen genitut. Hizketaldi horietatik nik uste irten zula eskaerak egiten hasi ziala, leku desberdinetatik hitzaldi formatura ere egiteko, ezta? Eta, hitzaldik ematenko zerrendatxo bat, eta gai desberdinak jorratzen nahi nintzen, 2003an hasi nintzen, masajekin, baina, pixkanaka hitzaldiekin hasi nintzen, eta 2008an nire bikotea batean nintzen. Eta honen ondoren hasi nintzen gehiago guraso eskolak eta barra egiten. Eta hartzen nintzen guraso eskolatan ere noiz behinka, ertetzen zula gai hau, ezta, heriotzarena, edo inguruko norbait hitzelako, edo aurrak ere hasten dielako heriotzaren gaiaren, galderak eta galdera existentzial hauek egiten, ezta? Eta gurasoek kezka horietatik galdetzen hasten zienean, nik nire bizitako esperientzi edo semeekin ere bizitzen nintzena partekatzen eta hausnartzen eta konpartitzen nian, hartzen nintzen neuri hone egiten ziala, ez? Gai hauek hitz egitea eta konpartitzea eta ikustea bestei ere, laguntzen ziela honek, ez? Eta, hortikan ere, berriro ere eskaera, etorri zitzaian, guraso eskolatako betiko dute geldio berdez, hitzaldiren bat emateari hitzaren inguruan, eta, ni ere preste ikusten nintzen, nire konpartitzeak talde txikitan ere egiten nahi nintzen, eta, eroso sentitzen nintzen, eta hortikan, hitzaldi formatu hori, ez? Eta itziarkoa ere, holako eskara bat izan zen, behin martxan nahi nintzen, holako hitzaldi batzuk egiten, eta, horre zautu ginen, ba? Bai. Niri tailer hartan oso markatuta gelditu zitzaidan, nola egiten zenuen, umei oso argi itxi behar zaiela norbait hiltzen denean, esan bazaitu, oso gaixorik zegoen, edo oso zaharra zan, nagusia zan. Azaldu apurtzu ez egaitik kontzeptu hau garrantzitsua dira. Bai. Kontzeptu hori ni batez ere esango nuke aurrekin baino gehiago, helduai asko kostatzen zaigula, heriotza ulertzea edo onartzea. Eta, nik uste badakaula hor asignatura pendiente bat, orokorrean. Eta, aurrek ere hau arnasten dute, zeozer potentea da hor, hiltzearekin edo heriotzarekin, eta, hortikan, esan dut bezala, aurrak hasten dian galdera hauek egiten, galdera existentzialetan, eta beraien, eta zu noiz hilko zea, eta zatik hilda, eta nik ez dut hil nahi, eta zu hiltzen bazea. Eta orduan, gauza hauetaz galdetzen hasten dian, gurasoak gelditzen gea, tiesos, eta nondikan zer erantzun ez dakigula sarritan, ez? Eta nik uste hor aurrak
behar duela erreferentzi edo izpide garbi batzuk eukitzea, ez? Eta zentzu honetan, bueno, nik uste batetik badaola gorputzarekin ze gertatzen den, eta gero nik esango nuke gorputzaz aparte beste zerbait gehiago gehala, edo ni behintzat sinistu naiz hortan, eta beraz bi gauza hauek argitzen joan gaitezkela, ezta? Gorputzarekin ze gertatzen den, klaro, ezin diogu gezurrik esan, ezin diogu esan gure gorputza, edo gu betirako eta ez geanik enilko, eta, bai? Orduan, gorputzak, por supuesto, hiltzen dela, eta orokorrean, ez da, ama eta gaur hiltzen naiz. Ez, orokorrean, esan dezakegu, edo oso zarrak, edo oso gaixorik daudenean hiltzen gehala, ez? Eta horretik iruditzait aurrai erreferentzio hori eukitzea, irizpide bat eukitzea orokorrean nola dan, lasaitasun bat eman diziekela. Eta oso azpimarratzea zeatik zaten oso. Orokorrean, zartzaroan ere ikusi dezakegulak, aurrek ere ikusten dituztelako aionamonak, zarrak diala iruditzen zaiena, baina indikan bizitza luzea euki dezaketenak. Edo gaixo ere gu geu gaixo gaitezkela, edo aurrak ere gaixotzen diala eta gaixotzatik ez dialako ditzen. Orduan, nolabait desberdintasun bat jartzeko iruditzen zait oso hori jartzea daula. Nire kasuan oiana ni hau hain nintzen nire semei, ze bere naita hiltzanean 3 eta 6 urte 7 hila zefazen, ez da? Eta gai hau haizan irtetzen bere gure tertuliatan. Eta, hain nintzen oso zarrak eta oso gaixorik, ez da? Claro, batean, istripu zitzanean, lehenengo ni neu gelditu nintzen, oain nunen kaja horretau. Nola, no? Eta, ikusten bere ala bilaun nun, ez? Nola gaiteko txirrikitu hori eta ikusten nun, istripu baten oso gorputza, oso larriki zaurituta gertatu daitekela, edo bihotzeko batekin ere, bihotza momentu batetik bestera oso gaixorik jartzen dela. Eta horretik ditzen dela, bestela edozein gaixoaldiekin, ez gaitu eriotzera eramaten. Orduan, nik uste horre ere sartu ditazkegula, batzutan esaten duna, baina hau etzan oso sarra eta hau etzen gaixorik, ze bapatean, baina zerbait gertau da bapatean, gorputza oso larriki edo gaixorik jartzen. Orduan, batetikan ikusten hori, gorputzarekin gertatzen dana, eta lehen esan dut bezala, iruditzen zait, gorputza baino zerbait gehiago baldin badea, honen inguruan ere hitz egin dezakegula, ez? Eta, niretzako azken pare bat urte hauetan, ez? Josi Mari Sarasola eta bere lanketa ezagutu detenetikan, oraindik eta konfirmazio gehiokin, ez? Iruditzen zait argitzea ere, nire gorputza dela hilko dana, baina ni ez naizela hilko inoiz, ez? Nire aliman ere esentzia hor dago, ez da? Eta gorputza da hilko dana, baina gainontzekoa ez, ez? Eta, hau ere, nik uste eta horrekin hitz egin dezakegula, eta, hitz egita baino gehiago uste dela gehiago geuk sentitzea hori, ez? Eta geuk bizitzea beste harreman bat geurekin, eta beste horrekin. Eta, aipatu duzu hori, zure gizona hil egin zala, eta zuk ere doluan kudeaketan egin behar izan duzula. Zerk edo nork lagundu zizun gehien momentu hain? Lehenengo eta behin laguntza izugarria niretzako izan da familiarena, ez? Nire familia batez ere gurasoak, nirekin eta nire semeekin, ez? Nire gurasoak ere oso presente ditutelako, eta ere, ez da, poi hori nik uste eta gero oso gertuan ditun lagunak ere, jaso duten sostengua eta akompainamentua nik uste paltxor bat dela. Hortaz aparte nik esango nuke nire bikotea hil, baina pare bat urte lehenago, ja hasi nintzela komunikazioz bortitza ezagutzen, eta hor murgiltzen, eta niretzako sostengu importantea izan da, ezta? Bai jasotzen juna izen formazioetan, batez ere pertsonalki lagundu izan ditelako,
Eta, bueno, hemen nertzeko referente bat izan da baita ere, Pilar de la Torre, beratzekin egin dituten formazio, baina batez ere akompainamentu bat egiteko aukera eukidetelako berarekin, eta, bueno, gaur egungo teknologiak posibilitatu dulako, bera Madrilen egonagatikan, oso gertu eta lanketa bat berarekin egitea, nik pertsonalki bizitzen eta experimentatzen izan gauzekin, ezta. Orduan, garai hartan, esango dut eta urte askotarako, horiek izan diala, gaur egun, egindako lanketa jarraitzen du, ezta, nire ibilbide honetan, indiketa gehiago lantzen, ezta. Eta nola kudeatzen zenituen zure emozioak? Wow! Nola kudeatzen dituen emozioak. Bera, gogoatzen zoiana, nire bikotea uztailan bukaeran izan, eta abuztuan gogoratzen naiz, murgiltzen itzala halako emozio potente batzutan, ezta? Eta aukera nunean, ze, klaro, bizemen ama izaten jarraitzen nun, eta aukera naukan momentutan, ez, gogoratzen naiz, ametxe, sofan menundoan daukat, eta sofan jarrita, pasan zenula hainbat denbora, nire emozioak sentitzen, egiten, pentsatzen, urgiluta hor, ez? Eta honek tope bat eukitzen zula goratzen naiz. De repente, horrela egotetikan, zast, tortze zitzaidan alako zera bat, eta utzi behar nituen ere emozioak alde batea, eta jarri behar nintzen garbitzen, txukuntzen, ordenatzen, bai? Eta de repente, ni joan beste ebaditzera eta beste zera batera, ez da, dimentsio batera. Eta hor pasatzen nuen goratxo bat, eta berriro ere, sartzen ditzen eta berriro, baina dosi batzuk behar nitula sentitzeko eta gero irtetzeko sentitzen nuen ontatikan, ez? Eta, bueno, hor, sentitzen horrekin ere batzutan zan negarra egiten, beste batzutan zan idazteak ere asko laguntzen nahi, eta bai, nire bizitetatik, Barkatu, galdu apurtzu bat. Hori, esan duzu, idazteak laguntzen zizula? Idazteak asko laguntzen ziren, eta ez bakarrik nire bizipenak, edo nire sentsazioa, baizik, jasotzen ditula inkluso nire semeek, ez da, bai eriotza, edo aita, edo, bueno, gari horiekin lotuta egiten zituzten komentarioen olako rekopilazio bat, ez da, egiten lula, eta, bueno, hortxe, olako gauzekin, ez da, ibiltzen nintzela batez ere, hasierako garai haietan, ez? Gero, goatzen naiz, musikak ere, ez da, niretzako beste zera bat zen, ez? Musikaren bitartez, nik kantua usautzen nun, eta oin derrepente kantua jartzet, eta nehar baten jartzen naiz, ez da? Eta, bueno, nola kanal desberdinetatik, ez? Irikitzen juten izan, baul hori, ez? Baita ere niretzako oso lagungarri izan zen, eta ez horretik lagungarri izateatik xamurra, zanikan. Baina bai argazkiak revisatzen, bideo desente genituen nume txikiak bideokoak, eta bideoak ere rekopilatzen, eta pusketak hartzen, eta montajeak egiten, eta batzutan batzuk esan nire, baina zen, asoka ez, nola jartzen zea momentu hauetan, eta horretik esan dizut lagungarri zitzean, baina ez zan xamurra, ez zan momentu resa, baina nei laguntzen zian, zehonakin eta egin nahi nunakin evoluzionatzen ulako hor, ez? Eta, bueno, honekin, bida ez, uste, lehetzako modutako badala nina, tristura, impotentzia, guzti honei lekua egitea, ez? Beste bide bat badaukau, itxitzea eta joia edo ez sentitu nahi izatea, eta, bueno, ez dut esango, ze beti ez nago hor, baina momentu batzuk hor sartzeko ausardia eukitzea eta sentitzeak, nik uste importantea izan dela, ez?
Honekin lotuta hoian astakit abesti bat dago niretzako oso esanguratsua dana. Geroa, deskubritu nuna, baina gaur egun ointikan, ez da, bueno, egora desberdinetan, esanguratsu ite zaitena. Abesta, oso ondo. Bai. Abesti hau da Bruno Sotona, badirudi hau, abesti hau bere aita hiltzanean, urte betera idatzi zula, eta, bueno, baneik batez abesti honetan etortzen zaitena da, bueno, hori, permititzea min hori, ez da, sentitzea, hoi duele izena du abestiak, bai? Tengo tantas cosas que contarte, hace tanto frío en andar. Marzo se presenta en las aceras y me siento frente al mar. Veo tus señales en la estela, nunca te podremos alcanzar. Rabia de que corras por mis venas y no poderte abrazar. He borrado mi sonrisa y no paro de pensar que el faro que ilumina donde se besan el cielo y el mar. He llorado tantas noches sin dar con el consuelo, abrazado a mi familia, gritando tu ausencia y consolado a mis hermanos, sin aire en los pulmones, y he aprendido que la vida te da y duele. He perdido la fe, me echo fuerte la penumbra, me comprometo a querer a pesar de esta amargura. Grito fuerte porque sé que me escuches si no hay duda, aunque duele más que ayer, aunque duele más que ayer. He llorado tantas noches sin dar con el consuelo, abrazado a mi familia, gritando tu ausencia y consolado a mis hermanos, sin aire en los pulmones, y he aprendido que la vida te da y duele. Hoy duele. Ze polita, Nerea. Bai. Oso polita. Eskerrik asko. Bai, poste naiz oiena, gustatu bazaizu. Bai. Bai, niretzako musikak, ez da, badu, bueno, leku desberdinetara iristen dan zerbait, eta emozion bitartez erenik, hitzekin adirazi ezingo nukeena ere, transportazei baita ere leku horta, ez, eta... Ordu, bueno, hau zan pixkat, ez da, galdetu diazunean ere emozioak nola kudatzen ikun, eta, bueno, pixkat hori, ez, min hori sentitzea, eta gero goratzen naiz, bueno, 9 bat hilabetean lanean, lanea bueltau gabe nintzen, eta
Eta, bueno, lanean bulta ondoren ere, nire gora berak ez da, izaten dituen eta batzutan. Bueno, nik uste nolako gure pentsamentuak edo inguruak ze pentsako duen, eta, bueno, gauza hauek, batzutan hobeto eramaten, india eta bestetan ez, baina, horatzen ez, batzutan, denbora asko ez bali bada pasa ere, nik parkera jatxi eta semearen atzetik harrapaketan eta jolasean eta ibiltzeko gogoa eta naturaltasuna esertetzen bazian baitu nula, baina hortze hola pepito grillo, jendia ze pentsauko. Orain ni hola ikustearekin, ez? Bueno, jarraitzen egiten, horrek ez dian limitatzen ez egiteko, ez da? Baina huartzen itzan, hori hor zehola noiz bai. Eta alderantziz, behar bada ja, denbora pasazala, ez? Goratzen nahi, zoin dala gutxi uste tirakurretela hoiena, 3 bat urte diala, ez da? Azaroan bukaeran zuberikotea ere izala, ez da? Eta horrek ere goratzera zizian, nik ere 3 urteko udara baten, joi galanta eukinula, ez da? Eta batzutan, ez, edo inguruak, edo neure buruak ere, esan dezakela, nerea, baina hendik honekin hola, ez? Zimatezun ja, ez da, ja, hau gaindituta zehola, eta, ez? Bueno, bai, ez? Eta nik uste permititzea, ez da? Ze hau ez da gauza lineal bat, eta, bai, ez da, ez? Permititzea gora bera hauek, izan dela niretzako beste erronkatako bat, ez? Hasieratik entzuten nun baita ere, venga, nerea, zu fuertea zea, eta aurra ingo ez du, eta bat eta esaten, ostia, orduan, fuertea naizelako ezin den lur jota egon, edo, jendeak ez du espero, edo nire buruari ez diot permitituko hori, edo, ez, eta, bueno, hori izan da niretzako baita ere, ez, gaur, joiari, edo gaur, neharrituko gorekin, edo gaur, takin dola, beste gauza bat goratzen naiz, oiana, eta iruditzen zait hau ere importantea dela, ez da, ze batzutan permititu izan naiz, eta ahal izan dut gelditu eta sentitu, eta dana, paron eta hortan jartzea, ez da. Baina beste batzutan, ez, eta, rekordoa daukat nola, goiz baten, tristura handiekin, eta nagituko guakin nola, eta arratsaldean baskalostean ikastaro bat ematen hasi behar nula. Eta nesetan, hola ez zintet, hola nola jongo naiz, Eta aldez ikasetan, baina eskein nahi dut, baita ere, ez da, eta nola... Eta, jarri nun, behintzat goiz hortan, ez da, emozio honi entzuten jarri nintzen, eta emozio hontan sartu gabe, zertzeukan niretzako kontatzeko, batez ere zaukan beldurra, nik nire dinamikan jarraitzen baldin manun, zeia dinamika hori hartutan daukan, eta dinamika bertan jarraitzen manun, eta lanean, jun, eta ezer espazako baliz bezala, nire indarrak atarako nitulako, konfiatzen nun, behin sartutakoan atarako nula, berriro ere alde batea utziko nula, nire tristura hori, edo goizean ere nola gero lana jun behar deten, eta gero ja lanean ez, eta, atratu bat egin nun, nire emozio honekin, eta esan nun, pultsera bat jarriko, arizko pultsera bat, eta ikastaroan tristura hori nirekin egongo da baita. Bai? Ikutzeko dut, lastanduko dut, eta ez naiz ahaztuko zukin, oain ezin naiz gelditu denbora gehiago zuri entzuten, eta zurekin hor, baina nirekin egongo zea. Eta hau bukau ondoren, ikusiko deu, eta planifikau deu, noiz jartzen naizen berriro ere, konta behar dezun hori kontatzeko. Baina, behar nun, venga, eta, nik uste politia izan zen, ikastaroan bertan ere konpartitu izan nun, ez da? Zegertau zitzean goizean, justamente ikastaroa emozioi buruzan, komunikazioai buruz, eta, ez, ikastarokoei ere, ez da, aportazio bat izan zitekeen, baina batez ere niretzako berriro ere nire emozio horrek aparkauta utzi nunak, berriro ere rekonozimentu bat edo validazio bat jasozulako ikastaroan bertan konpartitzearekin ere, ez da? Orduan esateko, venga, hemen zaude, ez? Eta jarriko naiz hartzea daukatzenean, oain mesedez itxu jore ondoan. Horrelako modu batzuk aurkitu ditut, eta beste batzutan aldetenakin, eta aldeten moduan. Hori da.
Eta umeen inguruan, nola saldutuko diogu ume bati, bere aita edo ama hil egin dela, edo berak maite duen pertsona edo animalia, zelan kontatuko diogu? Bueno, nik uste batetik gustatzen zait ahalik eta azkarren informatzea aurrak, ez? Zer badaude esperientzia batzuk entzun ditut. Bueno, eguardin gertatu da, eskolara jundadila, berguk izan daiteke gurasoak, edo amonak, edo gertuko pertsonak ez da. Hau antolatzen duen bitartean umea jundait ez dela eskolara, Eta gero eskolan enterau dira, ez da? Batzutan hau erretxiak dienean, eta horlako gauzak ere. Orduan, bueno, ahalik eta azkarren, eta hori bakoitzak ikusiko zer da, ez da, ahalik eta azkarren hori. Eta gero, gauzak kontatzen dian bezala, ez? Nik uste, hau ere haukaula, ez? Umeen sufrimentua ekidin edo zaindu nahi deu, protegitu nahi dugu, eta zentzu hortan, bai metaforak ere asko erabiltzen ditugu, umei gauzak kontatzako orduan, eta metafora horiek jartzen ditugu sarritan arindu edo xamurtu egingo dulakoan, ze bestela pentsatzen dugu mentzako gehiegi izango dela, ez da. Nik uste, xamurtzearen bidetik jartzen badau ere, sarritan nahasmen handiagoa sortzen deula. Adibidez, zeruan dao, izartxo bat bihurtu da, lotan bezala dao, bidaia luztu bat egitea junda, hil egin da edo eriotza, gauzak, dan bezala, izendatu ordez bilatzen dugu alako modun bat, ez da. Eta hor ume asko ikuste ditut nahasmenarekin, inkluso asko entzun diet, azkin hartu duen, pentsatzen zeruan aurkituko zitula, zerura jundien guzti horiek, eta zerura junda inorreztu bilago hor, eta txasko handia topa duenak, edo inkluso, goratzen izan esaneak ere noizbait zentzula, baina nola zeruan da, nola ez da eroitzen hortik, Claro, aurrak logika erabiltzeu eta logikak ez du sostengatzen hori, ez? Edo lotan bezala baldin badago, claro, orduan ez dut lotora jo nahi, ez zaitut lotan ikusi nahi, ze horrek esan nahi du, ja desagortuko zehala, ez? Edo ez zaitutela. Orduan, hau, nola azaldu, gauzak dian bezala kontatzen, ez? Hor daukaula, guk behar bada zailtasun gehiago, umeak hori entzuteko eduki dezaken zailtasuna baino. Eta, beste abesti bada Jana, honekin oso lotuta dauna. Nik pentsatzen duen ez nula, goratzen ez, txikitan entzuten nula, nire amak, ikratian edo hola, eta gero baino hartu naiz, itzaldin baten abestuetenean ere, jendea oso ezaguna zaiola, eta inkluso udalekutan ere abestu izan dutela, eta nizun duen, onda da letxe. Haunakan ere txikitan entzundakotik, orain arte ez nun gehiago entzun. Eta orain rekuperau detenean, eramaten zian ere rekorduet. Eta honekin dago lotuta, ez da, nola ama batek esaten diora aurrai zeruara jundala, bereita, eta honekin, ze burutazio dauzkan aurronek. Nahi baiztu? Hau ere abeste dizut. Bai, mesedez, bai. Bai? Bai. Mutiko batek galdetu zuen, aita noiz etorriko da. Amak negarrez erantzun zion, zeruan dago gure zain. Eta geroztik gau beltzean, izarrak ikustean, bere baitan pentsatzen du, amaren magaria. Laizpen
Laizter, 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 handitzen aizenean. Aitatxoren bila joango naiz, izar baten gainean. Gero urteak pasa ziraden, mutil koxkorrak izan du. Eta jakin zuen nola aitatxo aspaldi gerran zuten. Eta negarrez oroiten da, gora begiratzea. Hautaronko amets aietara, amaren anaibian. Nola, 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 handituko zania. Aitatxoren bila joango zara, izar baten gainean. Nola, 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 iluna barria. Aitatxoren bila joango zara, izar baten gainean. Bueno, ze iruditu zaizu? Ustet letrak, ez da? Esaten zula, baina esaten nahi gineana, ez da? Ze burutazio eta ze ideiekin, ez? Gelditu Hori da. daiteken. Hori da. Zenbat eta argiago nik uste hobeto. Bai, eta hemen Josu Mariri ere entzun da, ez? Zeruan dago, izarra bihurtu da, oso urruti jartzen dugu hainbeste maite duen pertsona hori, ez? Eta hain urruti jarri ordez aurrak bai sentitu, helduak ere esaten daio, gure bihotzean daola. Ez da, zeruraino, izarretaraino beharrik, ez da? Hemen barruan egongo alako eta daolako, ez? Pertsona hori, ez? Bai. Ados ere bai. Bai, eta uste gero umei galdetzen zenun, ez? Nola adirazi eta zer. Nik uste egunerokotasunean ere aurra egunero kontaktuan daude eriotzarekin. Eta dirudi, sufrimentu hortatikan babestu behar ditugula, eta eriotza une oro dauzkate ipuinetan, marrazki bizudunetan, pelikulatan, jolasten dute, pun, hiltzen, bideojokotan, notizitan, inguruan, bai, eriotza pertsonena, animaliena inguratuta gaude, baina orokorrean ere eguna dago eta gaua dago, eguna bukau egiten da, eta urrungo eguna jaiotzen da, edo ostoak eroitzen nahi dira, edo gauza asko dauzkau, eriotzarekin, doluarekin kontaktuan gaudenak, ez da? Edo globo bat daukat, eta globo hori lertu inda, eta bukau da, globo hori. Aprobetxatzea, ez da? Gauza guzti hau edanak, ez bakarrikan, maite dugun eta hain gertukoa izan den pertsonaren eriotzarekin bakarrikan, ezkan. Aprobetxatzea aurrekin ere gauza hauekin, hitz egitea eta jolas egitea baita ere gauza hauetaz, ez? Bat agurtzen gauza horiek, inkluso globo hori, edo egun hori, pasatzen nahi den egun hau, ez? Eskertzea eman diguna, bizi deuna, aportatu izan diguna, eta guain bagoazen irikitzea, zer datorkigun, biharko egunarekin, edo etorri daiteken urrengo globo edo objektuarekin, edo daunarekin, ez? Hau, barneratzen balin badeu gure egunerokotasunean, iruditzen zait eriotzarekin edo pertsonekin, ez? Binkulo ezberdinekin dauzkagunekin ere, hau integratzen juten balin badea, errexago edo xamurra izan bada. Bai. Eta horrekin lotuta, pertsona bakoitzak dauka bere ideia, eriotzari buruzko bere ideia.
Eta adibidez gertatzen bazaigu, guk azaltzen badiegu gure seme-alabei, guk dauk gure heriotzaren ideia, eta batean kalean, azaltzen badiote guztiz kontrako edo beste ideia bat, hori zelan kudeatu dezakegu. Bai. Bueno, bizitza bezala, bizitzan iritzi desberdinez josita gaude, ez bakarrik heriotzarekin eduki ditzazkegun paradigma edo krentzi desberdinak. Nik gai desberdinetan erabateak kudeatzen dut, ez nahi txikia zianian ere aurrak, beste txokolate eta goxoki jatea, eta nire gurasoen etxea jote zanean ere amak taka jartzen zion, ez? Nola kudea nahi dut horrekin, ez? Guda bat sortu nahi dut, bere garaian eroitzen itzala, guda hortan, nire amarekin. Gaur bestera batea ikusten den, ez da? Baina guda hortan sartu nahi dut, iritzi desberdina daukaulako, niri hau biaua dela pentsatzen eta zu oker zaudela pentsatzen, arrazoian irakatela, zure erruz gauza kompliko bite zaizkitela, horrela enfokau nahi dut, edo iritzi desberdin hauetan dagoen aberastasuna, eta, bueno, zerbait interesantea dago, dano berdin pentsako bainu, hau, bueno, lehenengo hitzatortze eta aspergarria izan zitekela, baina oso monotonoa edo oso homogeneoa eta bizitza ez da hori, ez? Orduan, nik uste iritzi desberdina badauka heriotzarekin eta horrei baldin bada esaten, zerura jonda, eta nik, baina ez bezala zerura, ez, besteena desvalorizatu gabe, aurrai desvalorizatu gabe, edo arrazoi eukitzeko burruka hori, edo inor den iritzia, gutxietsi gabe, parteka dezakegu bestearen uste, edo krentzia zein dian, nereak ere zein dian, eta gero aurrak sortu ezala berea propioa. Mateu, haigeala, uneari sartu nahi dileila gurea, eta zeinek esateu, uneria dela izan behar dula, ez da? Bueno, bera, nik horrela ikusten nahi, eta beste hauek hau esateu nian, behar bada hau esan nahi dute, edo horrela ikusten nahi dia, bueno, eta zuk ezu, zure zaizuna, edo zuk sortuko ezu, zure zeure propioa. Bai, nik askotan erabiltzen dut umearekin, eta zuk zer uste duzu, ez? Azkenean, berak eukitzea ideia edo berak sortzea zuk esaten duzuna, ez? Claro. Bai, eta niri aparteka dezaket, eta besteena ere, beste ere leku egin dizioket, eta besteena ere behar bada ulertzen, igual ez dut konpartitzen, perfecto. Bai. Eta, gero, umei tristura edo morrua bezalako emozioak adieraztea, hori laguntzen die? Bueno, umei eta helduai, ez da. Emozioan ikustet mugimendu bat da, barrutik kanpora, espresatzen dena, edo kanporatzen dena, ez da. Eta, orokorrean helduai ere nola asko kostatzen zaizkigun, emozioen kontu hauek, normalean desatzeginak egiten zaizkigunak, ez ditugu nahi, ez guretzako eta ez gure umeentzako, ez? Eta orduan, nolabait ez ditugu ikusi nahi, edo ez ditugu ez dugu hoien ondoan konbibitzen jarraitu nahi, ez? Eta hori ezinezkoa da. Aurra dalako burua, pentsamentua dauzka, aurrak bihotza dauka, sentimentua dauzka, aurrak beharrak dauzka, eta aurrak jokaerak dauzka. Orduan, emozioak bere izaeraren, edo gizaki bezala dagoen beste parte oso importantea da, eta gaina mezulariak dira emozio hauek, emozio horien, segun nolakoak dien, bere beharren berri ematen nahi dana, ez da? Hor bat, pozik baldin badau, esan nahi du bere beharrak azotuta ditula momentu hortan, eta hor bat triste edo inseguru, edo beldurra baldin dauka, esan nahi du, momentu hortan, behar seguridadea, konfiantza, konpanimentua, babesa, behar izan dezakela. Orduan, mezua ematen nahi zaizkigu, horiek kanporatzen eta espresatzen duten baldin baitugu. Mezua ematen ez aparte, aurren emozioei ere lekua ematen baldin badio, espazio hori baimendu eta sentitu, eta inkluso berai ere sentitu ezazu, ontsi bertan sentitzen naizean hori, sentitzearekin evoluzio bat etorrikoa.
eraldaketa hori etorri behar duna etorrikoa. Emozioa ez da lako estankauta geldituko. Emozioak mugimendua dago. Orduan, kostatzen zaiguna da, benetan, behimendu eta utzi, sentitzen, eta bere ibilbidea egin dezala emozio horrek, beste zerbaitetara pasatzeko, ez? Hori da, ez umeekin, helduekin ere. Bai. Eta umeentzako zer nolako laguntzak daude, maite duzun norbait hiltzen denerako? Bueno, laguntzak, printzipioz, claro, aurra txikiek dienean, izango nuke 0-2 urte tartean, normalean afektauko dion eriotza izangoa bere referente guraso edo zaintzaile oso referenteetako bat, ibiltzen baldin bada, ez da? Gainontzean, haratagoko pertsonak, nahiz eta guretzako oso gertukoak izan, segurazki umeai ez dio ausentzi horrek eragiten hainbeste. Eragingo diona da, ingurua afektauta egoteak, ez da? Gero, 2 urtetik aurrera, 2 urtetik aurrera, bueno, bai ez bakarrik gurasoena, baizik gertuko. Barkatu nire ez zaitute ondo entzuten. A ber? Bai. Oai? Hobeto? Ona, bai? Vale. Esaten nahi ditzan, 2 urtetik aurrera, gainontzeko eriotze desberdinak ere, eragingo diote, edo eragin dezaike. Eta zentzu honetan, ustet, oin izan dugun bezala, ez da, heldua berarekin dauden, gelditzen dan edo dauden erreferenteak, alik eta hobekien zainduta egoteak, lagunduko dula aurro horrei ere sostengu bat ematen, bai? Batzutan bolka gaitezkelako aurra, baina geu ere ez baldin bagaude, zainduta edo guk ere ez baldin badeu gure ibilbidea egiten, guzti honek buitzen nahi zaigunakin, behar gara da ez gea izango pertsonaik egoki edo osasuntxuen ez gea egongo pertsona aurrauei ere laguntzeko. Ez da, aurrauek behar bada berarekin dauden erreferenteak behintzat, sostengu alik eta hobeena ematea. Ez da, eta sostengu alik eta hobetena ematea izan daiteke, beren beharrak ere asetzen jutea, beren emozio ireleko egitea, akompainamentu egitea, permititzea, baita ere ez, nola laguntzen diogu eriotz hori integratzen eta guzti hori egitea, ez? Orokorrean, gurasoekin, nahi askoz gehiago gustatzen zait, umeekin lantzea baino, gurasoekin lantzea, guraso horiek ere, alik eta, hobekien dauden momentuan, hobeto egongo dielako umeentzako, eta gurasoak izango dielako ume horrekin lanketa egin dezaketen pertsonaik niretzako egokienak, gauzak bere normalidadean dijoaztenean. Normalidadean, normalidadea da, momentu honetan, familian zerbait gertatu baldin bada, norbait gertukoa edo maitean pertsona bat hil baldin bada, bere normalidadea da hori elaboratzen egotea eta horren inguruko bizipenak izatea, ez da? Orduan, hortarako, nik uste, gurasoekin gehiago gustatzen zen lan egitea umearekin baino, ez? Umea zer eman behar dugu. Psikologo baten gana hitz egitea zautzez duen pertsona batekin, hortarako daude psikologoak, baina iruditzen zait, egoera hauetan, gauzak bere prozesua egiten egitenean gurasoak asko dakatela baita ere egitea, ezta? Eta gero, zerbait apoio bat, eman nahi den momentuan, por supuesto, hor daude psikomotriziadea, hor daude arteterapiak, hor daude kanal desberdin, kodigo desberdinetatikan, ez? Iritsi daitezken edo egin daitezken lanketak, ezta? Umeentzako behira, nahi, egokiagok ikusten zaizkitena, jolasa, mugimentua eta espresioatzeko beste kanaletatikan kongo dielako elaboratzen eta hor, umeei iruditzen hobeto sartzen dela hor, ez? Gero honekin batea, ipuinak, por ejemplo, ez da? Aurrek ere oso irikita daude eta gogotsu daude ipuinentako, ez? Eta, ipuinak baina arte beti asko. Gero eta gehi daude, ez da, baina bat bereziki gustatzen zitzaian, betiko ipuina, eta, zure bihotzean liburua,
hau ere oso politia iruditzen zait, bai umeentzako, baina baita helduentzako, incluso, bueno, bako fanpintxoekin ere atea dutena, ez da, ipuinekin, bihotzekin. Bueno, iruditzen diala moduak baita ere, ez? Iruditzen dan pertsona horrei balen osan deuna, ez da, gure bihotzean, nola ikia hori, ez? Sentitzea hori bihotzean. Bueno, hortara bideratzen duten ipuinak diela. Gauza hauek iruditzen zaitu mentzako modukoak diela lanketan parte, ez? Mentzako eta helduentzako. Bai. Bai. Eta noiz uste dozu komenigarria litzatekeela laguntza, kanpoko laguntza bat eskatzea? Hau oso pertsonala da, ze laguntza batzutan iruditzen zaigu norbaitek laguntza behar izan dezakela, eta hor jartzen laguntzen, baina laguntza ematea, laguntza eskatzen ez da nahi, edo ez duna sentitzen laguntza behar duenikan, ze laguntza ematen egia, ez? Orduan, gehiago da reflexioa gurea, iruditzen zaigunean norbaitek laguntza behar dula, ez dalako guk pentsatzea aldeun besteak laguntza behar aldu. Norberak, noiz esko beharko luke laguntza? Norberak sentitzen dian. Gertatzen zaiguna olako gozetan, badakaula olako erreparo edo resistentzi batzuk, ez? Gai hauetan, edo psikologo eta olako laguntza eskatzeko, ez? Terapeuta hauekin. Eta, bueno, nik uste hor badaudela, ez da? Gure kreentziak ere, jokoan, ez da? Ze, adibidez, galdetzen baiazu oin, Nerea, dentistan gana noiz jun beharko genduke? Bueno, sarri askok esango dute, urtean behintzat juntzaite, revisio bat eitea, ez? Eta bestela, mina sentitzen bazu behintzat, edo zoze erraro bali makazu, juntzaite, ez? Masajistana noiz jun behar da? Bueno, klaro, bakoitzak bere, zerak dauzka, ez da? Baina, segurazki gauza hauetara, errexo, edo ez zegoen besteko buelta gehiago ematen, beste eriotzan inguruan, edo nire tristura, eta nire mila hauentan laguntza eskatzea jotea baino, ez? Orduan pertsonala da, baina bai, nire ustez bai emate uste pentsatu, ez da? Noiz eskatzen deun laguntza, edo ze pasatzen zaigun laguntza eskatzeko hainbat gaietan, ez? Orduan, bueno, hor utziko nuke, iritzet pertsonala dela, ez, laguntza noiz eskatu. Eta, bueno, gero honekin lotuta esango nuke baita ere, laguntza edo, espazio lagunkoiak diala, eta, azkeneko urte honetan, bai diala, oso modu potentean hasten, eta dia dizkafe deitzen dianak, eriotzaren inguruko tertuli hauek, kafetxo baten inguruan, eta, nik hainbat saiotajun naiz, eta iruditzen zait oso potentea dela, ez? Herri desberdinetan, hor daude Azpeitin, Zarautzen, Eskuitin, Elgoibarren, Donostin, datozen pare bat astea Izarnan ere izango da, eta Bizkaian, Gasteizen, azken urte honetan oso indarrean, ez? Dator, eta iruditzen zait, ez? Oso baliotsua dela adin desberdinetako, estilo desberdinetako pertsonak gerturatzen dielako, eta danak helburu edo zera batekin, ez? Gai batekin, ez? Eriotza, ez? Ez dago doluan egon beharrikan, batzuk gongo dia, gai honek tiratzen eta guazean, eta beste batzuk, eraman hau, zuentxe bertan, hola nago, eta beste nago, ez? Eta, bueno, iruditzen zait, horiek ere laguntza mota eskeitzen, eta bakoitzak bilatu behar dula baita ere, ez da? Zer motatako laguntzakin ni eroso edo balio dieten, ez? Bai. Eta umeekin, zelan ikusten duzu? Noiz uste duzu bilatu beharko genukela laguntza edo zer... Bueno, umeekin nik esango nuke printzipioz sintomak ateratzea, dala logikoena, eta sintoma horiek izan daitezkela batzerakadak, edo agresibitate gehiago, edo zerraldi gehiago, edo erreferente gandik separatzeko beldurrak, apego edo demanda gehiago, olako gauzak irtengo diala, eta leheno nire kasuan esaten duen bezala,
hau etzan hasierako hilabetean bakarrik, gero ematezu nola, eta gero beste, eta, bai, eta hor gabiltzala, ez da, eta orduan, horrengan ere, sintoma hauek tengo dia, eta sintoma hauek ez da, ja rekuperau da, eta hori ondo, ez, ibiliko dala, ez da, bada, bere, gora berekin, eta orduan, sintoma hauetako, garrantzitsu iritzet, laguntza, momentu horietan, helduak emateko moduan baldin gaude, edo heldua prestatzen baldin bagea, sintoma horiek ere akogitzeko, akonpainatzeko, ez asustatzeko horiekin, hori dala eman diezaiokegun laguntza, ez da? Hortik kanpo, ni ez nahi saiatzen, edo nik ez dut asmatzen, edo iruditzen zait sintoma hauek haratago dijoaztela, edo kanpoko apoio bat ere ondo torriko zaiola, perfecto, beharrezkoa sentitzen deunean, edo, bai? Eta bueno, gero sintomak ere, bere intensidadean, edo bere zeran, ez da, deigarri jaiten bazaigu, arrazoi gehiokin, ez da? Baina printzipioz, gauzak heldua ere prest baldin badago hortarako, eta bestela heldua ere prestau gaitezke, ez da? Bai. Eta lehen, aipatu duzu, liburu bat idatzi duzula, liburua da, Elkarrekin hasi. Bai. Kontatu guzu mesedez, liburu honetan zer aurki dezakegu, eta nola lagundu gaitzake doluaren kudeaketara? Bueno, liburua atal ezberdina ditu, ezta? Batetik dago komunikazio ezbortitzaren kapitulo bat dago, adibide bat hartuta, esplikatzen joana, prozesua nola izango litzakeen, beste zati bat badago, emozioak eta gure beharrak eta empatia eta hori dana trebatzeko entrenamentu, ariketa askorekin entrenamentu handia, eta gero hirugarren zati bat dago gurasoei begira, bai limiteak nola jarri, edo gure errua, nola kudeatu, edo gure amorrazioak ere nola eraldatu, ez? Eta gero umei begira ere, empatia eukitzeko, guk empatia, seme-alabak entzunak izateko, eta bereien erabakiak erartzeko, edo gatazkan kudeaketarako, baita ere gai desberdinak lantzen joanak, ezta? Orduan, guzti hortan, doluai begira, ez dago kapitulua doluaren inguruan, ez da? Ez dut liburua horrela bideratu. Baina bai, dolua, emozioak hor daude, eta kapitulo desberdinetan emozioetarako, bai gure emozioetarako, eta bai gure seme-alaben emozioetarako lanketa bat eskaintzen da, eta zentzu hortan, uste lagundu dezakeela estrapolatzen egoera desberdinetara, ez da? Eta ja azken galdera, pena handiarekin, baina azken galdera. Zer ikasi duzu bizitzak emandako esperientzia honetatik, eta gero lan munduan bizi izan dituzunetatik? Bueno, ze ikasi deten, nik uste, bera, nire bikotea izan garai hartan, banaukan alako sentsazio bat, errepikatzen una, eta esan, konfiatzet, sufrimentu honek erakutsiko itela bide bat, nire ongizaterako edo hobeto egongo naizen lekura eramango nauna, ez da? Orduan, nire zea zen, noa entzutea sufrimentu hau ere edo, bai? Ze esaten hon, ostras, sufrimentu hau etorri baldin bada, zehose erakutsi nahi dit, edo zerbait aportau nahi dit honeke, bai, ez? Gero bestetan esaten hon, Dios, eta bizitzakola erakutsi berraldipa, ez? Ez deko, badirudi baietz, ez? Horrela ikasi berretela, edo ikasi berrela. Orduan, bueno, garai hartan ez banun ulertzen oso ondo ere, ez da, sufrimentu hori, ez? Zertara eta nola zan. Bueno, gaur egun ez dakatzan anteik, ez da? Esperientziatik, pertsonei ere, ez da? Ez bakarrikan eriotzarekin, dolua bai banaketa prozesutan, edo, ez, akompainatzen denean, ez da.
ikasten nahi naizena, ikasten detena niretzako da, olako egoera gertatzen dienean, nolabait hauen kontra jartzen geha, ezta? Egoera hauen edo bizipen hauen kontra. Hauek gertatzea nahiko ez bagenu bezala, edo gertau beharko ez balute bezala. Eta eriotzarekin imaginau, ez da, nola zartzen gehan gauza injustuak bezala bizitzen, ez, hiltzea. Jaiotza ederra da, ondo do, goazen ospatzea, baina eriotza txarra da, eta ez luke pasa behar, ez? Eta gaina osartzen, porque hau umia zan, porque hau gaztia zan, porque hau pertsona ona zan. Bizitzaren gainetik jarriaz. Bizitzaren gainetik jarriaz gu epaitzen zer dan ondo eta zer dan gaizki, ez? Eta iruditzen zait, bizitza honta etorri ganean jaio bagea hiltze gure gorputzak ere kaduzidade bat edukiko ula, eta inork ez digu izan jaio ganean zenba denborarako etorri gean paktun bat ez dugu, kontraturik ez dugu idatzi, ez da? Baina gu ja, aztegea pentsatzen, ez, baina nik eta nire inguruan daudenak, bizitza luze bat, eta hola, ja, bueno, adin hortan igual, edo gertaera hauen kontra jartzen gea, gertauko ez beharko ez balute bezala, ezta? Eta, bueno, nik usteet ikasgai bat dala hau ere, geure lekuan jartzeko, ez? Bizitzaren gainetik jarri ordez, nei dagokidan lekuan jartzen, eta egoera hauek, baldin badatoz, zerbaitetik datoz, eta hauek ere, onartzen eta ikasten, ze ikasi dezakedan egoera hauetatikan, ez? Edo gertaera hauetatikan. Horrekin gelditzen naiz ni, ez da? Edo momentu honetan hor aurkitzen naiz. Eskerrik asko Nerea, bat izan da, eta sorte handian niretzako holango elkarrizketa bat emateagatik. Poste naiz. Eta itxi nahiko nuke elkarrizketa baita ere, itxaropen honekin, ez? Niretzako ikustea, ez? Zerak, ez da? Egoera hauek gertatzen denean, zerbaitetik gertau dira, eta gertau, ez badakit ere zer esan nahi dieten, goazen aurtekan ere beste mezu bat ateratzea, honekin beste abesti badaukat, oian. Oso ondo, bai. Porque amaitzeko uste politxe izan daitekeela, Ken Zazpiren abesti bada, eta itxaropena izena du, eta gehiazan, nahi behintzat, asko aportatzeit asko esan nahi dit, eta, politxe izan daiteke bukatzea honekin. Bueno. Zugan sinisten ez duzun unetan, entzun barreneko dago txume hau konpromisoetan kontra esanetatik azaleratzen den garrasi hau sentizazu distira bat itzaletan hitzak bertzen direnean beita berriz ezintasunen gainetik azken irauten dutela sentizazu. Itxaropena ezin da gizatu, gure bihotz mindu eta librera zigortu arren bat egiten gaitu. Malko bakoitzean, pausu bakoitzean sentizazu distira bat itzaletan hitzak netzen direnean
Eta berriz, ezintasunen gainetik, azken irauten dugula sentitzazu. Bizitzak musutan, umen irribarretan. Hainbeste maite ditudan, zure begi tristetan. Egotzi zilau bentzut, hitzaletatik entzun. Sentinazazu beku, sentitzazu, distira bat hitzaletan, hitzak lertzen direnean. Eta berriz, ezintasunen gainetik, azken irauten dugula sentitzazu. Bueno. Eskerrik asko, Nerea. Oso amaiera polita. Poste naiz, niretzako ere plazerra izan da. Bai. Oiana, nekin kontau izan nahi izatea, eta elkarrizketa hontan, indizkiatzun galderak ere irekitzea eta konpartitzea zurekin, edo entzun dezaketen edo nerekin. Eskerrik asko, espazio ematearren. Zuri. Bueno, Nerea. Zaindu. Gero arte. Agur, agur.